Espresso zerbitzuak kalitate eta zerbitzu onena eskaintzen dizu zure etxe edo da enpresarako. Proba gaitzazu. Espresso zerbitzuak, Ili kafearen banatzaile ofizialak saio hau babesten du. Etorri gara honea, Tolosako udal txistulari banda eta Tolosako musika banda kontzertu eskaintzea Iurramendi egoitza, lehengo hastian Uzturre egoitzan izan gendun, eta datorren hastian inauteritako kontzertua izango da. Datorren inauteri aurreko kontzertu batzuk eskainiko txeu, egoitza horietan. Kontzertu polipat eskainiko dugu, 20-25 minutukoa, eta kanta ezagunak eta kantagarrik eta dantzagarrik joko txeu, eta danon gustukoa dan. Bai, inauteriak izatea pixkat hasiera, kontzertu honekin hasten geha pixka bat, eta bueno, ja motorrak eta berotzen eta gogoakin pixka bat, ja, bai, ondo, gustua. Kontzertu honek suposatzen du pixkat, herriko musika eta ekartzea adineko jendearentzako izaten da momentu bat banda entzuteko, eta aparte beraiei ez gogorarazten dien bere garaiko bestiak inauteritakoak, eta orduan guretzako ere pixkat hunkigarria da, gaina jende ezaguna ikusten dugu hemen, eta gustatzen zaigu. Hemengo jendea dena jetxikoa. Bueno, dena jetxikoa aldunak, klaro. Da hori asko estimatuko du. Ibarrekoa. Izena dut Josefa Erauskin. Ibarren jaio eta oan bitartzen, hemen residentzia etorri bitartzen, Ibarren bizitu naizena. Akordatzeatik, que se agradece. Mucho. Nosotros contentos también porque ya empezamos en el lío, pero bueno, es muy bien, es una satisfacción que esta gente nos oiga y cómo lo disfrutan, cómo lo cantan y hasta lo bailan. Ni naiz helduan bizi naiz, baina izena dut, Maria Milagrosa iztaran izkamendik. Niretzat oso ondo, karnabara goatzen zaizkiu, eta bagizu. Nola ezaken juteik, haungutza hemen. Polita izateaz, askotan hasieran ben mundu neotoiaz aurkitan da eseita, eta gero musikakin da animatzen hasteia, eta beren gazte demoratako musikaketako batzen juzte, eta egia esan intentzio hori hori da, eta hori lortzea izango litzake, sari gaundina, eta horta etorri geha. Berezia da, baina polita da. Soy María Luisa Urreta Vizcaya. He nacido en la calle Emperador, número 7, tercero. Vendrán muchos músicos, ya he estado yo aquí otro año y se ve bien. Y que vienen a animar a los abuelos. Los mejores del mundo son los carnavales de Tolosa, porque son alegres, contentos, hacen muchas elegías. Karne Lazkano. Eta etorri ginen Tolosa, eta hartu genduen taberna bat, 8 urten, egon ginen Politenan. Eta karnabalak oso alegrek eta oso onak. Oso txekok dena. Eta gero, handik 8 urtean ginen, egon ginen Astelena. Astelenen ginen zen, beste 23 urte. Eta hane oso karnabal jendeak iketzen duen etxen. Urte askon dena, urtero igualak klientela beha. Eta ondo jate zuen, ondo patu eta propina onda jatze zuen. Así que oso kontento egin zen karnabalak. Baina 22 urtezkeoz, nik karnabalak kanpon ez ditut egitera, tabernan lanen. Tabernan jana maten jendei. Baina, bueno, oso ondo pasatzen gendu. Eta gero da pixkat,
berotzeko motorrak eta pixkat, hurrengo igandean izango dugun kontzerturako, han ja bai herri guztia biltzen da eta bandarentzako ere da kontzertu garrantzitsu bat, entzuten gaitu mundu guztiak, herriko jendeak parte hartzen du kantatzen eta gu ere sentitzen gara oso gustora momentu horretan eta guretzako ustet urteko kontzertuik importantenetako bat. Nire usterik karnabalak, agonak, festa hobenak, oso ona die, oso onak. Zergatik, alegre dielako eta ambiente gehiena karnabaletan izatea. San Juana bezala, más sencillas. San Juanak etzuzkia gustatzen, karnabala bai. San Juanak día más de presumir, o ez dakit. Beste ez dira igualak. Txarangak etortze ziren eta oso ondo, oso alegre pasatzekin zen. Ikusteko oso politak, eta libertitzeko gazteke gai. Eta kuadrilla etortze zirenak gure kaiolakok, eta gure kaiolako bakizu ze adien, ogeita gehiago, del 71, ogeita urte intzituen igandea eta aste artea guetxen jaten. Eta jana edarra gaina jate zuen, Eta ondo pasatzeken duen, porque oso alegretzien da zeko erga jartze zuen. Oso ondo. Mari Carmen Muñoa naiz, eta Ibarran bizitu naiz, eta Tolosan eba eta baina hemen, oso ondo. Jende asko zautzen, mutu asko zautzen zen. Eta askotan iruditzen zaizu leheno darenak ona diala, baina joango dira eta ordune bai, eta danetatik. Espresso zerbitzuak kalitate eta zerbitzu onena eskaintzen dizu zure etxe edo da enpresarako. Proba gaitzazu. Espresso zerbitzuak, Ili kafearen banatzaile ofizialak saio hau babesten du.